Joseba Sarrionandiak Txomin Peien saiakera hautatuak idatzi berri du. Peienek idatzi izan zituen artikuluen bilduma bat da. Sarrionandiaren hitzetan Txomin Peien poligrafoa izan zen. Hau da, denetarik idatzi zuen euskaltzalea kultura minorizatuetan beharrezkoak diren figura bat. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Saratik agurtzen dugu. Joseba Sarrionandiaren liburua aipatzeaz gain, atzo abiatutako Euskaraldiaren Kari Baionan antolatutako ekitaldia ere aipagai izango dugu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Joseba Sarrionandiak Txomin Peien saiakera hautatuak idatzi berri du, eta Baionako Euskal Museoan egonda Euskaltzandiarekin argitaratu duen liburua aurkezten. Txominek asko idatzi zuen gaztetatik, da bere lan asko, liburuak, 50 liburu argitaratu zituen, da eskuragarri daude batzuk, ezta? Baina artikuluak aldizkari zarretatik hasita, Gure Herria, Elgar, Pariseko aldizkaria, artikulu pile bat eukindu sakabanatuta, eta ni saiatu naiz horietako batzuk biltzen da eskuragarri jartzen, editatzen da jendeak ezagutzeko moduan. Txomin Peien euskaltzaina Parisen 1937an sortu zen, eta 2022an zendu zen Kanbon. Sarrionandiaren hitzetan Txomin Peien poligrafoa izan zen, hau da, denetarik idatzi zuen euskaltzalea. Nire ustez, herri minorizatuek zerotik hasi behar dute lantzean behin, gerra baten ondoren, da guri gertatu zitzaigun gerra zibilaren ondoren, eta gero bigarren gerra handiaren ondoren, euskal kultura zerotik hurbil gelditu zen, eta aitzindari batzuk izan ziren errekuperatzen, ezta? Txomin Peien, Jon Mirande, Koldo Michelena, Alfonso Irigoyen, Jon Etxaide, eta nire ustez transizioko intelektualak izan ziren euskal kulturantzat, eta nire ustez jende importantea dela, eta errekuperatu behar dela eurek utzitako lana. Sarako idazleen biltzarrean ere egon ziren liburua aurkezten. Abiatu da Euskaraldia eta Baionan hasiera ekitaldian bildutakoak gogoz gainez hamaikagunez hizkuntza ohiturak astintzeko. Euskarak behar dituelako plazak hartu eta Euskara eta ahalik eta gehien entzun behar dugulako gure kajiketan. Untsa dira ikaitia horako momento bat, algarrikin izateko eta berriz denak izateko elgarrekin euskaren onduan. Euskara garatzeko eta berriz eskuratzeko munduntan. Euskara ezmintzatuz eta festak eginez, karrikara joan eta kantatuz. Musikak laguntzen du, betiz eta elkartzen du jendea, beraz beti jendea elkartuz eta bilduz, gauzak sortzen dira, motibo gehiago, motivazioa handi bat eta olako zerbait pizten da, su bat, ediren. Egunerokoan ez da beti erraza suertatzen Ipar Euskal Herrian eta kostaldean bereziki euskaraz egin ahal izatea. Gutitzen mena beti bizi. Beti bizi eta heben Baionan hanitxek ez emaiten, bena beti kutsatzen diago eginoz jentik euskaldunak eta euskai emaiten dienek. Geo heltu badasi behun baduk habo, zenta kampainan duk, eta batutzak guano jente haboseik ematen die euska, bena beti gutitzen, bena beti konten gutzak euska mintzatziargarekin. Ipar Euskal Herrian egia da jendeak euskara ikasten duela, baina erabilera zailagoa da, ez dugu aukera asko euskara erabiltzeko, eta aukerak ditugularik ere batzuetan beldurrak ditugu lotxak, blokaz batzuk, eta euskaraldiak ahalbidetzen digu bezgune bat sortuz ausartzea. Txapaia da soinean jarrita ikusi genituen Patxaplazan bildutakoak, datozen egunetan herri ezberdinetako batzordek hainbat ekimen antolatu dituzte ezkereskuin Ipar Euskal Herrian gaindi. Milak astinduz eta belarriak irekiz euskaraz bizi gaitezen. Herri batzordeak aktibatu dira,
2022tik konparatuta 26 batzorde izan dira guztira, beraz gehiago, eta motivatuak sentitu ditugu, gogotsu, eta animazio eta programazio polita ere antolatu dute Amerika egunentzat, hau bizita belarri prestei euskara praktikatzeko aukera emateko.